Igor Kaltzadaren ez naiz, jarraitzailea, baina programa nagasun ezartu da, biosura za, lehenengo parteak altzaren artean pasako dut, espero dut, behar bada Igorrek nahi gainean jarri ezkien oso interesgarri horietara eneiz iritsiko, alegituko naiz programa ere berak hor gogoetarako utzizkien gai batzuk nirean ere nola edo ala txertatzen. Eskerrak eman edizkiet antolatzaile, nik ere Korde Edurne eta nik eri. Beraiek badakite urtebeteko zorraren ordainketan badela gaurkoa. Joan den urtean hitz eman nien hemen izango nintzela eta joan den urtean justu gaurko egunarekin lanean hasi nintzen Innobasken eta lehenengo lan egunean utxe egitea baetzan kursidaria. Innobasken sustapen eta komunikazio arloaren nolaiteko arduratut nik eta hor hemen behar irudi bat jarri dizuet, bi gorputz bat ariketa malabarista bat egitean komunikazioaren Innobasken komunikazio arloan egiten ari garen pixka bat gure artean hori irudikatzen dugulako. Komunikazioa zerbait transversala da, librea bezalako gizarte aurreratuetan, baina aldi berean berrikuntzari dagokionez arlo vertikal ere bada, alegia, bada berariaz landu beharreko esparru bat eta bada aldi berean zehar lerro bat gizartean eragin nahi dugun aldaketa horretan. Ingurumari honetan, berrikuntza eta hizkuntzen kudeaketa eta enpresan. Gutxienez hemen badaude gogoetarako bide batzuk nik planteatu nahi dizkitzuetanak. Berrikuntza bera, kontzeptu horretatik abiatuta lehena, hizkuntza kudeaketa ala hizkuntzen kudeaketa hitz egiten ari garen, eta enpresa diogunean zertaz ari garen benetan. Gogoetarako bideak planteatzen ditut hemen, eta esan ezan hasteko eta sentitzen dut nik erantzunik ez daukat. Gogoetak bai, behar bada elkarrekin erantzunetako batzuetara hurbiltzen saiatuko gara. Zer da gizarte edo lurralde berritzaile bat? Nik hemen Alfonso Begararen aipu bat ekarri dut. Alfonso Begara urbanismo eta soziologiaren esparru horietan punta-puntan dabilen ikertzailea da, eraskotako sari eta errekonozimendu jaso dituenak eta oso kontzeptu interesgarriak lantzen ari den azken aldi horretan. Lurralde berritzailearen kontzeptua, berritzea ez da bakarrik pertsonak egin dezaketan zen, enpresek eskuarki teknologiaren edo garapenaren eskutik edo sortu dituzten departamentuak ez. Ikustagun modu orokorra batez. Bereziki interesatzen zaigu kontzeptu hau gure neurrira egindako ematen duelako. Euskal Herria, Euskal Hiria, berratik nioen Igorrek utzitako gauza batzuk jarriko ditugula berriro hemen. Zer da gizarte edo lurralde berritzailea? Ze eratako gizarte edo lurraldeaz pentsatzen ari gara berrikuntzaren aldeko aldarria jotzen dugunean? Inguruko errealitatean txertatuta dagoen lurralde bat, egitura bat, ekonomia bat, enpresa bat, abantaila kompetitibo propioak sortzeko gauza dena, gizarte bezala, enpresa bezala, pertsona bezala, iraunkortasuna bermatzeko eta ingurune globalean eroso jardutea ahalbidetzen duten oinarrietan datzana. Alegia, bertakoa zein kanpokoa bere estrategiaren arabera, bere estrategiari begira, antolatzeko gauza dana. Lurralde berritzailea, nire ustez, Igorrek hor geziekin eta margoztu digun esparru global horrekin zerikusi handia du. Mundua globala
bada eta areago izango bada horrerantzean, elementu horiek ezinbestean txertatuta egongo dira. Horrelako lurralde bat izan daiteke Euskal Herria, guk baietz uste dugu. Eta horrelako lurralde berritzaile baten zer paper jokatzen du enpresak? Enpresak, lehen ere sarreran hemen aipatu da, Espanago udako alkateak berak aipatu du, enpresak ez daudela mundutik edo gizartetik aparte, batxi eztaregatik aipatu du ezan, enpresak bertan daudela, eta gainera, Espanago, batxik horretzi du gizarte jakin baten parte direla enpresa horiek. Bai eta ez, jakina, egoibarko enpresak bertan eta bertako ingurunean txertatuta daude, baina bere merkatu ez da jadanik, egoibar, eskualdea bera, ez da Euskal Herria ere. Gizarte lokal bateko partaide dira enpresa horiek. Eta hori, berrikuntzaren kontzeptua aztertzen dugunean oso aintzat hartu behar dugu. Enpresari zer eskatu behar zaio etorriko den berrikuntzaren gizarte horretan, ezagutza gaitasunak eta talentua helburu komun eta ezagunaren alde aktibatzea. Hori batetik, baina baita ere erakartzeko gaitasun handia esparru lokala delako. Kanpotik datorrena etor daitekena eroso sentitu behar da gure artean. Baita kanpotik diodanean, bai inguru hurbiletik zein mundu osotik. Esparrua izugarri zabaldutelako gurean. Ikusi dugu zer den lurraldea, zer den enpresa, baina ez duzagun astu lurralde eta enpresa ez direla. Zer? Atzean pertsonak ez badaude. Hemen, alako zera bat zakite kaloa den, esan ez ditu komentatu. Baina, puntu batzuk badaude, nolako pertsonak. Berrikuntza gizarte baten, berrikuntza lurralde baten, berrikuntza enpresa baten, jarriko duten pertsonak nolakoak izan daitezken. Eta hezkuntzari aparteko garrantzia ematen zaion. Eta hemen baduzuen, aipu bat, liberal education buruzko iten nagusiak zein izango ditatekean. Zer nolako pertsonak behar dira, gizartenak aurrera egingo badu. Entzuteko kapaz direnak, irakurtzeko gure hartzeko kapaz direnak, edo norekin hitz egiteko gai direnak eta bat. Baina, hirugarren puntu horretan jarriak pixkat atentzioa. Edo norekin hitz egiteko gai direnak. Zertan ari gara, hau guztia sinisten dugu, badakizue zartariska bat egin dugulako urte honetan, Innobazkek bere buruari edo Euskal Herriari jarri dion helburua dela, Euskal Autonomia Erkidegoari jarri dion helburua dela, erreferentea izatea Europan berrikuntzari dagokionez. Bilbo tarkeritzat hartu da hori ez da, nola da posible gauden egoeran egonik, gauden posizioan egonik, helburu hori jartzea ez da. Posizioa ipatu dudanez, ohar laburtxo bat, ez da sobera garrantzitsua, baina Europan 255 erregio hartzen daudela hartzen baditugu, gaitasun estatistikoa duten erregioak horiek guztiak, Euskal Autonomia Erkidegoa 53. postua da. Ez gaude oso beha, baina jakina, erreferente eta lider izatetik oso urruti gaude. Zergaitik helburu hori, tarteko helburua jartzen direnean, tartean geratzen garelako. Helburu ustez eskura ezinak jartzen ditugunean, benetan aktibatzen dira gaitasunak. Amets egiten duenak eraldatu dezake. Ametsik ez baduzu egiten bakarrik kudeatu egingo duzu daukasunak. Horregatik jarri dugu jakinik, zaila baino, iaia, gaur egungo ikuspuntutik ezinezkoa dela, erreferentea, ez erreferente bat, bezik eta erreferentea izatea. Baina zaitasunei dagokionez, ikuste dut askotan gure buruari aparteko egurra ematen diogula eta autoa txilikeria, gaztarriak ziren bezala erori gabe, bai, egindakoari ere zortzaiola, errespetu eta errekonozimendu bat. Nork pentsatuko zuen hori interesatik. 15 urte, Elgoibarren era honetako hezkuntza egitura, punta-puntakoa eta benetan
bere arloan erreferentea dena sortuko zenik. Ez naiz museoazari, ez naiz bakarrik eskolazari, guztiaz. Oain dela 20 urte behar da, nola edo ala lanbide ziketa tailerretatik hurbilago izateko asmoarekin sortu zen ura ikusi zertan bihurtu den, zer bihurtu den, ez da orduan. Garai batean ametsak zirenak denborarekin betetzen direna, hori ere kontuan hartu behar dugu. Zergaitik astintzen duen helburu bat lortzen zaila, abiapuntua, gure abiapuntua nahikoa txarra delako. Oso ondo bizi gara, krisia gora bera, oso ondo bizi gara. Munduan irlatxo bat gara, mundu lokal horretan privilegiatuak gara. Eta beraz, ongizatean hasi gara, aniztasunaren eta ugaritasunaren zelaia marratu gara, orduan gure gizatea estimulatzea benetan zaila da. Eta hori da behar dana, ongizatean hazitako gizarte batetik pasa berrikuntzaren gizarterantz. Eta hori ez da kapritxoa, zergatik ondo baldin bagaude, zergatik aldatu behar dugu. Atzera pixka bat egin zen. Ondo baldin bagaude, zergatik aldatu behar dugu. Guain arte gizarte modura lortu duguna, gure ongizatea, ez dagoelako inolaz ere segurtatuta etorkizunean. Eta egunero periodiko irakurtzea besterik ez dago, eta irratia entzutea, eta burtsa zerbait baldin badakizue, burtsako indizei begiratzea. Oso aldaketa sakon eta globaleko munduan bizi gara. Eta gaur egun guk daukaguna, herri bezala lortu dugun ongizate maila, ez dago jadanik bakarrik gure esku. Beste faktore askoren esku dago eta horrek behartzen gaitu nahi eta ez aurrera begiratzea. Nola? Nolako lurralde, aipatu dugun lurralde berritzaile horretara iristeko zer beharko genuke zalantzarik gabe ekonomia kreatibo bat, gizarte berritzailea, inguruari lotutako baloreekin nola edo hala txertatzen dena. Eta zein dira balore horiek? Guk zer daukagu eskintzeko munduari? Hau ere bilbotarkiria da, baina zer daukagu guk eskintzeko munduari? Ez bakarrik zer jasotzeko mundutik. Zer erakutsi diezailukegu guk munduari? Pintxa dezagun haudiak. Erakutsi diezailukegu zerreko operazioa. Gure ekonomia eta sistema eta gure gizarte sistema horretaz asko dakielako. Erakutsi diezailukegu zein importantea den hurbilekoarekiko atxikimendua. Bestelako ez dut hemen euskarari buruz, euskararen normalkuntzari buruz, eta atxikimendu afektiboari buruz, eta maletan daramatzagun balore hori buruz ezketan dituko. Hurbilekoarekiko atxikimendua entorno global batean ezinbesteko oinarria da. Pentsatu globalean baino jarrun lokalean ez da. Eta guk hori badaukagu munduari erakusteko, guk hori badakigu egiten. Hizkuntza aniztasunaz ere asko dakigu eta balioan jartzeko ordua behar da iritsi da. Askotan pentsatzen dugu, eta badakigu, ez dionik kontrakorik esango patxi bazapekari, egiteko dugun bidean, eginkizun dugun bidea izugarri luzea eta behar da egindakoa baino luzeagoa, baino kilometro asko egin ditugu jadanik eta esperientzia handia dugu. Hizkuntzen aniztasuna, hizkuntzen kudeaketa eta hizkuntza sektorea, makrosektore bat munduari eskintzeko. Badaukagu gure esperientziatik oinarri sendo bat horren alde apostuak egiteko. Jar dezagun balore gure esperientzia. Atera diezaiogun duen guztia badaukagulako horretan oinarri sendoa, ekonomikoki eta gizarte modura. Eta kultursarea, hori ere, oso garrantzitsua da, eta hau guztia inguruari lakututako baloreak, balore berritzaile gisa kontsideratzen diren horiek gure esku ditugu, eta oinarri oso sendoa izan daitezke datorkigun eraldaketarako. Zergatik eraldaketarako hemen ageri den hau inobaske, hau da, horre publizitarioa, barkatu gehiago, hori segundoko publizitate kuina.
Innobasque Familia Organoen aurkezpen egunean, Euskadiko bigarren eraldaketa, gizarte eta ekonomiako eraldaketaz aritu ginen, hori ikusten duzuen helburua Euskadi erreferentia izatea berrikuntzari dagokionez Europan, eta nola egiten dugu guk hori. Nola pentsatzen dugula iritsi gaitezkela edo hurbildu gaitezkela lurralde berritzaile horretara, agentza publiko eta pribatu baten bitartez, ezinbestean. Alderdi publiko eta pribatuek eskuz esku ibili beharko dute, benetan ibiliko bagara horrerantz. Dauzkagun erronkak benetan oso handiak direlako. Hemen ikusten dituzue, 6 helburu, 6 parata eta 6 printzipio hastapen, eta horietarik, bakoitzak emango luke gehiago sakontzeko, baina besterik gabe hor usten dizkitzuet, eta bai aipatu nahiko nukeela konkretuki printzipioetan persona dela erabakigarria. Lurraldeak, enpresak, gizarteak, pertsonok egiten dugu, edo egin dezakegu etorkizunari begira eredu edo ingurune berri bat sortu. Baina ikusten zaten zen, gara bestera dugu, zidira gure erronkak, eta etorkizuneko erronkak ikusten baldin dugu 2010 urtea, ikuspegi zabaldate luze bati begira ganean jarri da ezkero zer ikusten dugun erronkak, 6 esparru horietan dauzkaguna hezkuntzan, kultura aniztasunean, hizkuntza aniztasunean, genero berdinketan, jaiotze tasan eta kohesio eta jasangarritasunean. Ikuspegi hau, erronka hauen ikuspegia behar bada ekonomizistegia da, eta enpresa ehundurari dagokio. Gizartearen erronkak gehiago sakondu genitzake eta behar bada beste ondorio batzutara iritsiko gineke, baina hemen egin saiatu garen egiten da erronka orokorrak landu beharreko esparru nagusiak edo identifikatzen. Eta garbi dago hizkuntzen aniztasuna gure erronketako bat dela, baina erronkak ez bakarrik gizartearenak, ez bakarrik enpresarenak eta pertsonenak ere. Guztion erronkak dira. Hemen aipatu dizuet 2008ko aurtengo Europako enpresen foroa egin zenean, enpresa eta industriako Europako komisarioak esan zuen, ezta? Hizkuntzetan eta hizkuntza prestakuntzean inbertitzeak ekonomia globalizatuan jarduteko abantailak ekarriko dizkiela Europako enpresei. Hemen ez du ezaten, bertako hizkuntzari buruz ezer, baizik eta hizkuntza aniztasunari buruz. Horregatik hasieran esaten dizuen, hizkuntzen kudeaketa jarri diodala nik hitzaldi honi izena naiz eta programan hizkuntza kudeaketa jartzen zuen. Pluralean, hizkuntzak nola kudeatuko ditugun etorkizuneko gure gizartean, ezta? Eta hemen ere ikusten zakezue, Hezkuntza Ministroen Kontseiluan, hezkuntza eta berrikuntzari buruz zer nolako gomendioak ematen dituen aurten bertan. Bertako hezkuntza sistemetan Europako hizkuntzak sartzea, eta bertako hizkuntza minorizatuen edapena bermatzea hizkuntza sisteman, gizarte kohesiorako giltzarria delako. Audio Europak. Paperak zer nahi ardezate bere gainean badakigu, baina hau da marko orokorra, hau da Europa mailan egiten ari den gogoetaren koordenatuen mapa. Eta 2010ko hizkuntzen politikari dagokionez, hemen agertzen dira, behar bada ezagutuko dituzu, baina uste dut importantea dela kontestu orokorrean jartzea euskararen kudeaketa enpresan gaia. Euskara kudeatu behar dugunean enpresan eta Erruibarko alkateak zioen bezala erabilerara iritsi nahi dugunean, erabilera beharrak askotarikoak izango dira gure dugunean. Edonorekin hitz egiteko gai diren pertsonak behar baditugu lurralde berritzaile bat osatzeko, askotariko hizkuntza askotan hitz egiteko kapaz direnak izango dira, eta hori da Europa mailan egiten ari den gogoeta, ezan? Hizkuntzen kudeaketa gizartean txertatzea, eta ez bakarrik enpresak. Hemen badauzkatzua horretuko da azalpena dut gehiago denbora galduko horretan, zer nola interpretatzen den hizkuntzen kudeaketa zer abantaila ekarriko ezkien gizarte orokorrean eta enpresari. Datuak, daudenak hor dauzkatzue. Zer hitz egin dezakegun, zer ezin dugun hitz egin,
Hauxe da gure mapa, hauxe da Europan daukagun hizkuntzen mapa. Eta ingurunek lokala diogunean, ez dezagun begibistatik galdu, Europa dela gure auzoa. Europa dela izan behar dela gainera gure erreferentzia. Importantea dela uste dugu, enpresetatik alegin handiak egiten ari dira, baina ikustazuen zer uste duten herritarrek, ez da? Hizkuntzak ikastea, importantea dela, ez dela importantea, eta zer gertatzen den, nola jokatzen duten hizkuntzek eta nola jokatzen duten nola jokatzen duen hizkuntzen arteko orekak. Hori guztia Europak dio, baina euskarari buruz eta euskararen egoerari buruz ere guk lan asko egina daukago jadanik, eta hemen esparru sozioekonomikoan euskara biziberritu eta hizkuntza normalizaziorako hurbilpen sistematikoa eta eraginkorra izateko irizpideak eta estrategiak. Izan buru luze hori jarri zen Eusko Jaurlaritzako kultura sailak lan honi, eta hemen badaude, hauxe da daukagun mapa. Gaur egun daukagun mapa. Beti hasi hori gara ahuleziletatik, eta beti lehenengo puntua erabilera tasa da. Erabilera tasa oso baxua izaten segitzen durako. Langileen hizkuntza gaitasuna hori ere kezkatzeko moduko puntua da, eta euskararen erabilera sustatzeko neurriak eta onura ekonomikoa. Batxua zarrerak zioen benefizioak mugitzen duen enpresa, baina ez bakarrik benefizioak. Oain bizi dugun egoera ekonomiko eta testuinguru honetan, nik esango duke, datozen urteotan eta gauzak gutxienez asendatu bitartean bereziki benefizioak mugituko dituen enpresak. Baina indarguneak ere baditugu. Eta hemen egin behar dugu ahalegin benetakoa. Elementu bateratzailea da, balio erantsia da, kalitatearen kulturaren adierazgarria da, marketing elementua da, enpresa dinamikoaren irudia ematen du, abian jarritako programa eta metatutako eskarmentua ematen dio enpresari, enpresen erantzukizun soziala, RSE horren modan dugun kontzeptua, enbat enpresen eta langileen borondatea, alegia borondate personal eta kolektiboa egikaritzeko aukera ematen duena, eta etorkizun itxaroten zuen normalean, indargunez hitz egiten denean beti bukatzen da horrelako esaldien batekin. Hauek dira, nolabait, ingurunean dauzkagun elementuak. Hauek dira zumeak eta honekin osatu behar dugu etorkizuneko saskia. Zein da gure ikuspegia honetan? Zergaitik da importantea hizkuntzen kudeaketa enpresaren kulturan eta enpresaren egitekoan txertatzea? Etorkizunean abantaila bat izango delako. Berriro diot eta azpimarratu nahi dute. Hizkuntzen kudeaketa, hizkuntza guztien kudeaketa. Baina, bereiziki, euskarari dagokionez, abantaila izan daiteke eskuartean ditugun kartak ondo jokatzen baditugu. Eta benetan uste dugu badaukagula margina karta horiek ondo jokatzeko. Enpresak ez dira isla bat gizartean. Gizarte dira enpresak, eta gizarte gara pertsonak, alegia. Pertsonen balio, gaitasun eta abilezietan jokatuko den etorkizun honetan, balio erantsiaren gizarte eta ekonomia nagusi izango den etorkizun horretan, badaukagu paper bat jokatzeko. Gizarteak aniztasuna aldarrikatzen du. Aldarrikatzen du eta ezinbestean hartu beharko du. Ikusi besterik ez dago, nola aldatu den soziologikoki gure herri eta hirietako panorama. Aniztasuna nahita ez, etorreko den, etortzen ari den jadanik gure artean dagoen zerbait da, bihur dezagun balore. Bihur dezagun balore guk ohitura dugulako aniztasunean mugitzen. Behar bada bereiziki euskaldunok dugu, euskera dugunok, ez euskal herritarrok, euskaldunok dugu amistasun horretan mugitzeko ohitura handiagoa. Balio lehiakorra izango da mundu globalizatuan, berdin diolako, zure mailaren ondoan eseriko dena, koldoren kasuan frantsesa da, gaur ezagutu dut, ona etorri da, nola edoala moldatzen da entzuna izan diodanen arabera gaztelaniaz, baina euskeraz, gidabi, ari da ikasten, eta hori usu izango da. Garai batean, gurekin eskolan
ibiletakoak eta beti izaten genituen lagun arte hurbilean, gaur egun, gure seme-alaben lagunak izango dira batzuk hemen ingurukoak eta beste batzuk euskal honungoak. Mundu lokal hori sekarriko du eta aniztasuna balio bat izango da. Eta euskara abantaila lehiakorra izango da, hizkuntzen aniztasuna aintzat hartzen duen ekonomia globalizatuan. Guk badaukagu zer eskenia munduan, guk badakigu hizkuntza aniztasunak kudeatzen enpresetan. Askotan, etxe barrutik eta zilborretik begiratzen dugunez, zailtasunak bakarrik ikusten ditugu, baina benetan, urte hauetan egin den lana eredugarria da, eta hainbat tokitan oso gogonez hartuko luketen gure esperientzia. Eta esperientzi hori guretzat balio lehiakorra, abantaila lehiakorra izan daiteke. Eta ez da txikikeria zazpigarren monumen, gaizki zenbakitu dizkite puntuak. Hizkuntzen arteko elkarbizitzaren abanguardia ere izan daitezke. Modernitate eta dinamismo iturri izan daiteke enpresa batentzat. Bertako Euskal Herriko enpresa batek ez du ezer berririk ikasi behar ekoizpen planta bat Polonian jartzen baldin badu. Etzai barrotza gertatuko hizkuntza desberdinekin lan egin behar izatea, bertako hizkuntzarekin jadanik lanean ari baldin bada. Eta hori abantaila bihur dezake, are garrantzitsua izan daitekena ikusten baldin badugu internazionalizazioa dela gure inguruko enpresen etorkizun hurbileko erronka nagusietariko bat. Hain zuzen ere, hori izanik gaur kontatu nahi nizuena, berrikuntza lantzen ari garen eta erronka modura 2010 urteari begira jarri dugun helburua izanik, hizkuntzen kudeaketa baino pluralean, hizkuntzen aniztasuna eta hizkuntzen gaitasunak duen garrantzia, eta enpresa guztiaren zehar lerro bezala. Enpresa ulertuta ez dela bakarrik munduan bizi den edo gizartetik aparte egon daiteken zerbait. Amaitu behar dut baino, Igorrek utzitako 3 gai ekarri nahi dituzkera hona. Batetik berak aipatu du, berak euskera daramala maletan, eta uste dut benetan azpimarratzeko moduko ideia dela euskal enpresek ere euskera eraman dezaketelako maletan. Internazionalizazioak ez du esan nahi euskera hizkuntza lokala alde batera utzi behar denik, inoraz ere. Txernok ditugun esperientziak aplikatu ditzagun enpresei eta enpresek ere kontuan izan dezatela hori behar bada, gertatuko zaizu enpresetan ari bazarete gaur egun. Aukeratu behar baldin badut, nire langilean prestakuntza eta ingelesala euskera eta helburua baldin badut internazionalizazioa zalantzak edo dikotomia hori, autu hori ez da nahita ezkoa eta nik uste dut ideia bezala Igorrena bintzat neure egingo dutela. Bada, bigarren ideia bat, erakargarri, japerin esan dutela ez da, erakargarri bihurtu behar dugu. Hori euskaldunon edo euskararen komunitatearen eginkizuna da, baina benetan ideia modura bai azpimarratu nahiko nukela. Arrokeriarik gabe, baina arrotasunarekin pixkat ardezago orain arte egin duguna. Ze benetan, nik uste dut, hizkuntza euskera erakargarri eta lanaren munduan interesgarri, erabilgarri, baliagarri egiteko lan asko egiten ari da eta benetan aintzat da. Eta gizarteari dagokionez azken puntua, berak uste dut bukaeran edo esan duen ez da, arauak aldatu egin dira. Hurbila kontzeptua desberdina da, herri kontzeptua desberdina da, harremanak beste modu batera egiten ditugu, teknologiak erraztu egin digu, hau guztia arauak aldatu egin dira. Berrikuntza ez da bakarrik teknologiak lagundu egingo dio berrikuntzari edatzen, baina azken batean berrikuntzaren apostolua, berrikuntzaren enbaxadoreak ez dira teknologia berriak baizik eta horretan sinesten duten pertsonak. Eskerrik asko.